amortiguadore hona dazka, lastuak ere hemen. Txoin, ama daika da ota, txoin, Eta, oza, epeni orduan? Bai. A ber! Izaskun hori egin zeba da. Izaskun, Zuaitz. Hombre! Izaskun. Arantxa, hau, arantxa. Zuaitz, Arantxa. Bai. Arantxa zein da? Ne ama. Ama, Arantxa. Bai, bota jo, total, berdina dio. Tantak erosteko, tantak. Muy bien, bai. No sé cómo es guapín. Vale, ba. Non kristo gaude? Aiaran. Aiaran hau? Bai. Hau, zelai hau? Aiarako erdigune geografiko. Hau de, lastopilla, Venga. Kuaderno bat etxirula. Txirula jotzeko? Bai? Txirula jotzen bakizu? Ez, oraindik ez. Oraindik ez. Ez daukat txirula. Bueno, orduan zaila, Imanolo, daukazu, Imanolo dauzka partiturak, baina txirulo oraindik ez. Ez dira? Gogoakin? Ez. Gogoakin orduan ikastolara, gorka zuk ez. Zuk? Herri bueldak anabil dagoendik inorrez eta aurkitu. Jendik ibizi aldameneo, ze kristo. Abakindakoa. Abakindakoa da? Bai, kasero. Bai, egin da. Hortxe. ¡Españoles! Ematen du, jarta. Los increíbles. Begietan da batez ere, truko bat esango zut. Egin oso, Musio ematen diozunean, noizamen irekizuk pixkat begiak ikusteko berak itxita. Begiak irekita ematen baizu musu, Nego jo pasau zaiten begiak ireki, eta ikusi bestea bestaldea begira. Luia ondon antena parabolikak teilatuan egon beharrean, hementxe larrean daude. Hau, garai batean hau Bizkaia zen eta hau Araba. Bai, Araba, hori zera, bai. Salto txiki batean Bizkaian, eta beste salto bakatu. Canciones para beber. Kepa, Zabaleta eta Motriku. No. Señor, qué bueno ha sido. Gotze zeate ez da, señor. Selizio espainoan jokatzezuna. Hau ez dakik gogo lehentzerontzako komuna dan edo, ze? Aiarako zuotzan ikusi zer gertatzen den. Alde batean ajurianea eta frente-frentean etxe zuria. Iai! Euron! Iepa! Ai! Euron! Atxarroak hemen ditu. Adios, eta hau? Oiba. Hori, Madrilgo lingüizia. Oso nervioso kintzen ez. Zuze aholko emango zenik. Zu pentsatzea oso positibo. Arnasa egiten duzu. Arnasa ondo hartu? Bai, pentsatzen duzu eta ondo ateratzen zaizu. Ikusten nuen, Ollagorretako posta beste gauza bazala. Hara, ikusi zeko honek ikuska. Arnesa eta guzti, honek trineo bajarzi badao. Erungua da, arraza esan diazulen? El gigante de Flandes. Gigante de Flandes. Honek originalak Belgikatik eta hori. Adiós. Adiós. Bestia montatzeko ere bai. Oso ondo dago. Poliamor. Honek unar tiene poliamor. Esaten da bezala. Leni. Otxo, bata. Gu jateko balidu? Jalike? Gara frentean izan behar duzu, ipini zerbait latente. Ondo. Puntu bat? Hankak ez oso tente baina joan, eta bueltatu. Bai? Bai. Ondo. Posatu hor, hala, bueltatu. Esan izu, etzan da, el majo desnudo, el majo vestido. Hola. Bueno, ni ne aurpegin ikusetan nahiko kubista gatuko zaizu. Jo, etzei sekula pasa, hainbeste emakume nahi behira egotia. Esaten desunean, Lauretan, bai. Hor daukagu jaleu etxean. Horrengoa, gure zoriz eskatu behar duzu ze ordutan itzultzea. Festatik, ze ordutan nahi dozu. Hemen esan dezakezuen, igual kasu gehiago ingo izutelako. Bueno, ze ordu nahiko zen. lauretan edo bostetan. Laurak edo bostak. Bota dugu kamarara, beraz, esan dugula ja. Bai, bota. Noin nahi dunak kasuin.
tranquilatzen no das ba. Kontuz. Bai, tranquil. Herri txiki infernu handi, folkloriko programa izateaz gain, bai? Tarako bela. Hori? Rematzeko. Luxo. Ai, barri. Luxo. Luxo. Baina, grisa hori zera horrela? Grisa? Mikrofonua. Aiarako zuotzan ikusi zer gertatzen... Aiarako zuotzan ikusi zer gertatzen... Begira zer gertatzen. Eso. Na, mojo picon. Venga. El cambio hit, vale, money now.